Bon, nator drama zientifiko bati buruz hitz egitera. Drama zientifiko hau izan zen, gertatu zen, berrogei urtetan zehar, eta hasi zen, mila sortzireun da laro geian. Orduan joan zen, eh, bor, Christian bor, Christian bor da drama honetako lehen pertsonaia, ja. joan zen, Alemaniara. Hau da, Christian bor. Eta joan zen, e, garraio ikastera. Berak jakin zuen, osigenoa nola pasatzen den biriketako albioloetatik odolera, eta ero odoletik zeluletara. Han, egon zen ikasten, Karl Ludwig fisiologo handiarekin, eta hango ikerketak egin ostean dan, Danimarkara itzuli zen, bera Danimarkarra zelako. Berakin zituen e, neurketa garrantzitsuak, e, oksigeno tentzioaren neurketak, bai alveolatoko, e, biriketako alveoletako e, airean, bai eta biriketako kapilareetako odolean. Eta neurketa horietatik ondorio estatu zuen birikak funtzionatzen duela guruin bat bezala. Hau da, oksigenoa modu aktiboan garraiatzen dela. Hori da, berak ateratako lehenengo ondorioa. Drama honen lehen ekitaldia, mila sortzireun da azpian bukatu zen, eta orduan hasi zen bigarren ekitaldia. Bigarren ekitaldi honetan, agertu zen bigarren pertsonaia, bigarren protagonista. Bigarren protagonista hau, August Krog zen. August Krog zen Asisen, bera hasi zen lanean ikasle gisa Christian Borrekin. Oso trebea zen, oso zientzialari ona eta tendikoki gainera aparta. Oso eh, ahalmen handia zuen aparatu berriak diseinatzeko eta teknika berriak asmatzeko. Berak asmatu zuen mikrotonometro izeneko aparatu bat eta horri esker oso neurketa zehatzak egin ahal izan zituen lehen esan dudan bezala bai E, eh, airean, bai eta kapilareetako odolean. Euren arteko harremana seguraski garai hartan oso ona izan zen. Elkarrekin lan egin zuten, neurketa importanteak egin zituzten, eta lan horren emaitzetako bat, emaitza nagusia seguraski, artikulu hau izan zen. Artikulu honetan deskribatzen dute bor efektua izenarekin ezagutzen dugun gertakari fisiologiko bat. Hemen duzue, bor efektu honen eh, adirazlearen grafika eh, importanteena. Hau argitaratu zen, mila bederatzireun da bostean, mila bederatzireun da bostean, eta gerostik fiziologiako liburu askotan agertu da. Bor efektuari esker, eh, errasten da osigeno garraioa. Zer esan nahi duenek? Honek esan nahi duena da, CO2 odolean sartzen denean, hemoglobinaren osigenoarekiko gidetasuna edo afinitatea beheratu egiten dela. Eta horren ondorioz, odola zeluletara heltzen denean, zeluletatik irteten den eta odolera pasatzen den zeobiak sortzen du zeobiren kontzentrazioaren igoera odolean, eta horri esker errazago askatzen da osigenoa hemoglobinatik, eta errazago pasatzen da osigeno hori zeluletara. Beraz, urte hauetan zehar, oso lan emankorra egin zuten biren, biren artean. Mila bederatzerun da bostean bukatzen da bigarren ekitaldi hau, eta hasten da irugarrena. Eta irugarren honetan, irugarren pertsonai bat sartzen da, hartzen du parte drama honetan. Irugarren pertsona hau da, emakume hau, hemen ikusten duzuen emakume hau, hau Mari Jorgensen eh, zen, horrelako izen hori zeukan, eta E, hau sartu zen laborategian eta eskondu zen auguz Krojekin. Eta hortik aurrera hasi ziren elkarrekin lanean. Biak ziren langile hau sendagilea zen, medikoa zen eta oso langile ona laborategian. Hauek e, nola garatuak zeuskaten teknika berriak eta mikroton mikrotonometroa zeukaten errepikatu nahi izan zituzten lehenago borrek egindako neurketak eta alas egin zuten, errepikatu zituzten. Zer gertatu zen? Etzutela lortu emaitzak errepikatzea. Lehenago lortutako emaitzak errepikatzea. Eta aurkitu zuten, hain zuzen ere, borren hipotezia gezurra zela, eta oxigenoa etzala modu aktiboan garraiatzen, baizik eta barraiatzi utza zela, modu pasiboan garraiatzen zela. Nik pentsatzen dut, eta horren inguruan espekulazio asko ondira, e... Alde batetik August eta Marie Croch eta beste alde batetik e, Christian Borren artean, orduan harremanak segurezki gaiztotzen hasi zirela. Jarrera kontra jarriak zeuskatelako eta e, zutelako, e, zirelako adosi pini. Mila, e, lehen esan dudan bezala, mila behatzen da bostean hasten da e, irugarren ekitaldi hau, eta Mila bederatzen da e, bederatzean, borrek, Christian borrek, hor duzue, hor goian duzue izena, artikulu hau atera zuen. Ez da fijatu zareten aurrekoa, lehen jarri dudana alemanez idatzita zegoen. Hau ere alemanez idatzita dago. E, borrek nahiago zuen alemana e, artikuloetarako ingelesa baino. Artikulo honetan, bueno, artikulo hau berrikustatze bada, da, berrikustapen bat. Bere bizitza osoko esperimentuak bildu zituen, datu guztiak bildu zituen, eta berak berretzi zuen artikulo honetan lehenago lortutako e, emaitza edo ondorioa. Birikak guruin bat bezala funtzionatzen duela eta osigenoa modu aktibuan garraiatzen dela. E, August eta Mari Krogen e, erantzunak, urren gurtean, heldu e, zen. Eta heldu zen, parkatu, heldu zen artikulu sorta batekin. Hauek guztiak bidali zituzten hau da lehen artikulua, bigarrena, irugarrena, laugarrena, ez dut nahi zuek irakurtzea, noski, hau ez dut ipintzen zuek irakurtzeko. Bosgarrena, zeigarrena, eta zazpigarren artikulua. Zazpi artikulutan oso ondo idatzita, oso argi idatzita, frogatu zuten, edo hobeto esan, ez estatu zuten borren hipotezia. Artikulu hauek, zazpi deabru txikiak izenarekin izan dira ezagunak gerostik fisiologiaren historiak. Krogek, eurek, eman ziotelako izen hori. Eta esan bezala, hauek balio izan dute, balio izan zuten bere garaian, E, borren hipotesia gezurtatzeko, eta gerostik ez da inolako zalantzarik egon osigenoa modu pasiboan garraiatzen dela, barreiatzen pasatzen dela e, airetik odolera, eta gero odoletatik, odoletik zeluletara. Hemen bukatzen da, hemen bukatzen dira, horretu esan, e, aipatutako iru ekitaldi hauek, dramaren iru ekitaldi hauek. Baina historia honek baditu bi epilogo edo nahiago baldin badugu epilogo bat. August Krohek mila bederatzea irunda tesia irakurri zuen, bere tesia irakurri zuen, doktore tesia. Eta tesia horretan frogatu zuen, edo beto esan deskribatu zuen, nola gertatzen den hain beste arazo ematen zituen, lehenago ematen eh, zituen, oxigenoaren barreiatzearen kontu horrek. Zer zen e, gauzak hainbeste zailtzen zituena? Bueno, arrazoia oso simplea zen, baina jakina aurkitu behar zen. Hemen ikusten da, hauet dira e, krogen e, jatorrizko e, marrazkiak. Hemen ikusten da, egoera fisiologiko desberdinetan eta aktibitatearen arabera, nola aldatzen den kapilaren dentsitatea muskuluetan. Eta honek zer esan nahi du, honek esan nahi du, beharrak, behar metabolikoak handiak direnean, kapilaren dentsitatea areagotu egiten dela, handitu egiten dela, eta horri esker barreiatzea errastu egiten dela. Hori zen, hain zuzen ere, atzean, misterio noen atzean, zegoen mekanismoa. Bost urte geroagoan, mila bederatzen dut daugean, mila bederatzen dut bueno, hori ikusten da, nola azten diren kapilareak beharrezkoa denean, hemen ez dago kapilarerik, hemen azten da azten, lusatu egiten da, eta asko zere gehiago lusatzen da. Honi esker, krogi eman zioten Nobel saria, mila bederatzireun daugeian. Bor, egon zen, iru urtetan, edo iru aldiz, proposatua Nobel sarirako, eta etzioten eman. Hau da, lehenengo epilogoa, edo krogen epilogoa, baina bada, borren epilogoa ere. Bor, <coughs> Zazpigarren deabru txikia argitaratu eta bi hilabete geroago hil zelako. Otsaileko mila bederattzenhun hamarreko tzaileko iruan aurkitu zuten hilik bere bulegoan. Aurreko e, gaua berandur arte gelditu zen lanean, eta e, hemen bada beste kontu bitxi bat aipatzea merezi duena he dago atzo klarak atera zuen argazkia, familiarekin. Hau, gogoratzen baldin baduzue, hau da Niels bor. Aurreko egunean, hil eriotzaren aurreko egunean, Niels itzuli zen e, eh, kotitz batetik, nola da, baserri batetik, ara, bere aitak, bidalia zuelako tesia bukasezan, bere doktore tesia bingoz bukasezan. Itzuli zen iparraldetik eta itzuli zen tesia besapean sekarrela. Urrengurtean berak irakurri zuen tesia eta bueno, geroko historia uste dut denek ederki ezagutzen duzuela. Moraleja. zazpi deabru txikiak artikulu sorta hau zientziaren izaeraren eta balioen erakus, erakusgarri aparta izan zen. Mil esker.